Mugen gainetik da garapenerako gobernuz kanpoko erakunde bat. Sortu zala hain dela 30 urte, gutxi gora bera. Proiektuak egitasmoak egiten, batez ere Perun, Bolivian, Hego Amerikan, eta Erta Amerikan, Mexikotik, Nikaraguara. Perun, lan egiten dugu batez ere Liman, auzo txiroetan, eta han egiten dugu lan bai emakumeekin, eta baita ere ikastetxeekin. Asmoa da pixkate ahalduntzea emakumei, egiten duguna da formakuntzak, tailerra beraiekin, eta gero beraiek emakumeak gero joaten dira eskoletara, eta beraiek egiten dituzte tailerrak, ez? Eta batez ere lan egiten duguna da 3 gai bezala. Hemen Bizkaian Arirekin egiten duguna da Perun egiten dugun lana Euskal Herrian. Eta horrela egiten dugu konparaketa eta sentsibilizazioa. Ikasleak eta irakasleak ere ikustea hango egoera nola den gai hauetan. Bideoak egiten dira ikasleekin. Eskolan lehen egiten dena da tailerrak formakuntza bezala, ez? Klasean egin genituen 4 saio eta saio bakoitzean gauza ezberdin bat. Peruko eta hemengo umeak konparatu genituen. Perun nola daude umeak eta egin genuen marrazki bat paper batean Peruko pertsona bat. Grabatzeko gaiak, ingurumena zaintzea, dibertsitate sexuala eta genero indarkeria. Gidoia prestatzen hasi ginen. Nire saiorik gustokoena izan zen 3. saioa, egin genuelako laburmetaia lagunekin. Laugarren egunean ja bideoak ikusi genituen eta hausnarketa. Konkurtso bezalak egiten dira ikasleekin. Aurkezten da eskolan eta egiten da gero azkenengo ekintza bat eta oso polita zertan bat bezala eta sariak ematen dira. Eta baita ere opariak ematen dira motibatzeko, ez? Tailerra definitzeko hitza niretzat izugarria dela esango nuke. Polita eta divertigarria. Polita eta entretenigarria izango ziren aukeratuko nituzkeen hitzak definitzeko tailerra. Egon ginen gauzak divertigarriak egiten eta ere bai ikasten.